ikusten duguna da oraindik ez garela iritsi beraien solara, zapaltzen zuten lur horretara ez garaiatu, baina bai egin genuen zundaketa txiki bat ikusteko ze maila dituen eta nun aurkitu genezaken, ze alturatan aurkitu genezaken zola, etxeko zorua, eta aurkitu genuen zehazki zola eta zolaren ondoan, zolan bertan, alako kubeta moduko batean enterraturik aur jaio berri bat, perinatala deitzen den adinekoa, 34 eta 38 aste bitarteko aur bat, zeina ari den oraintxe bertan, Pako Etxeberria Arantzadiko ikerlaria, eta ospetsua dena, berari da ikertzen.